Gaurkoan, errezeta arin eta divertigarri bat prestatuko dugu. Umeak joko moduan hartuko dutena. Arratoi itxurako patata beteak prestatuko ditugu. Horretarako osagai hauek behar izango ditugu. 3 patata, azenario bat, eskudakada bat arroza eta arto apur bat. Hala ere, etxeko beste elikagai batzuk hartu ditzakegu. Irudimenarekin jokatu dezakegu. Lehenengo labea berotuko dugu. 200 gradutan jarriko dugu labea. Ondoren, ura berotzen jarriko dugu, iragin arte. Denbora aurreratzeko patatak aluminiozko paperean bilduko ditugu, arinago egiteko eta gozoago gelditzeko. Askotan ezinezko egiten zaigu etxeko txikitzuek janaria jatea, bereziki barazkiak eta frituak, eta hauek ezinbestekoak dira osasuntsu hasteko. Ziurrenik, dagoeneko ura iragiten egongo denez, arroza gehituko diogu, eta gatz olio bat botako diogu gozoago gelditzeko. Labea 10 minutu gutxi gora bera berotu ondoren, patatak sartuko ditugu, eta 20-25 minutu bertan utziko ditugu. Patatak eta arroza egiten diren bitartean, azenarioa moztuko dugu. Lehenengo azalak handuko diogu, eta 3 zerra moztuko ditugu. Horiek, bitan baranduko ditugu, arratoiaren belarriak egiteko. Gero, tira labur batzuk moztuko ditugu, arratoiaren biboteak egiteko eta bukatzeko 3 zati luzeago moztuko ditugu, arratoiaren bustan egiteko. Gero, arroza prest ikusten dugunean atera eta bol batean utziko dugu gero erabiltzeko. Patata prest ikusten ditugunean, laban bat sartu aldiogu eta arazorik gabe iltsaltzen direnean prest izango ditugu. Patatak atera eta aluminiozko papera kenduko diegu. Bigarren ezaleko batean zulo sakon bat egingo diegu, gero arroza sartzeko. Zuloa prest dugunean arroza sartuko dugu bertan. Alde batetik, patataren goiko partean arratoiaren belarriak kokatuko ditugu. Bestaldetik beste 4 zulo egingo ditu, patataren aurreko partean, arratoiaren biboteak jartzeko. Eta azkenik, atzeko partean zulotxo bat egingo dugu bustana bertan kokatzeko. 3 zagutxoa bukatzen ditugunean, artorekin begiak kokatuko ditugu. Gure platerra apainduko dugu. Hau egin ostean, prest izango dugu gure ezagut txikiak. Agur, eta hurrengora arte.